guri begira ari dira, begira, mugitu gaitezen helduok, behar den tokira, lehen saltoak gureak, izango balira, egon lasai eurak ere, etorriko dira. Etorkizun usaia dauka, zure izerdiak, lehen biziko saltoetan, zekilikiliak, begira brilli, dituzu begiak. Kilometro 2025 prestatzea gure ardura izango zela jakin genuenean, erronka ilusio sartu genuen, baina baita bertigo puntu batekin ere. Hala ere, gaur, atzera begiratuta, esan dezakegu lortu dugula elkarlanean, ondo pasatu, auzolana sustatu eta erlazio berriak euskaraz sortzea. Eskerrik asko guztioi, hori da ikastolen jaiaren espiritua eta hori izan da gure urtearen ardatza. Mila esker beraz, salto hau elkarrekin egin dugu. Elkarlanean komunitate handi bat eta ederra sortu genuen. Eta aurreko eta ondoren dugunetan ere ikusi da zelako lana izan den. Zuen lana ez da kilometroak neurtzea izan bakarrik. Posa, elkartasuna, laguntasuna josi dituzue urratxez urratx. Eta horregatik, gaur, guztion artean sortutako giro berezi ederra izan dela esatea guztiak etzen geratzen. Barreak, bezarkadak eta elkarrekin egindako pauso txikiak, baina denak handiak izan dira guretzat. Eta eskerrik asko bihotzu ez elkarlanen jardun dugu guzti. Kilometro antolatzen gozaz dituzu diteu, landik ikusten ontaletatik, doze bakarrak ingauko gauerko baminek, hoxe gala. Balon hartu, duguan handizo dugu doze, aurtea partikei. Azipezan bezala, elgolari kastolan joan oportunidade egea landik, kilometro eta gero ze galdera horri erantzun emateko. Hausnarketa estrategiko abian dugu, eta hor, helburu horiek, euskari da komunitatean, izango dira, hausnarketa estrategiko horren bizitza.